Bueno, bai, egiz izan pena bat tal, lehenoku nahi dut azpimarratu zela, ma bueno, ni jolastuko dela Claudio mini hartu da belako, eta bueno, atzain hori pena bat da. Eta, bueno, ba, nitzako, bueno, aukera bat da, baina egiz izan ez da aukera, zelan esan, aukera, entrenadorik aukeratu da ben aukera bat, baizik eta ba, lagun bat taldekide batek mini hartu gero izan da, bueno, jolasteko da, bueno, ez da holako osea, berri ona, osea, ona jokatuko dela bai, baina ez berri ona, ba, lagune hori nialako, ba, mini hartu da belako. Eta, bueno, ba, bueno, hone britu gaten gazta eta, da, bueno, ja partidun ja mentalizaten azitxena, orduan, ba, prest partidu batzeko. Bai, ni mentalizata beti na, bakarrik, ba, bueno, ez da lan bona aukeraik, ere, bueno, aurrek urtin txartel gorri xeatatzen dela, eta, bueno, ba, kopia ukine barela, baina normalin beti za mentalizata. Ze, ero zen irtera porterun ebe, beti izaten da, ero penalti, ero espulsiño, ja partien ez da biltzen. Orduan, ba, bai, mentalizata beti. Ez, erakutsitxe batena, baina, bueno, ni nahiku denpora, na, hemen dinamikan, bai, orduan, ba, ez da izan esan, zuri, ba, beste bat okaten gazta, eta aldo entenik eta hobetu nien berdot. Da, ba, bueno, ba, neure bihar bat, abesen bat. Egun nire nazena entrenaten, hausin momento jarte. Ba, bueno, kasualia di, ba, atzue peni, ba, Claudio lesiona zanako, ba, jara posibilia di, orduan, ba, bueno, ba, neure biharra hori. Ba, jatzen nire, ba, iso, azti nintzako normal bat izatetik, ba, bueno, ba, azken finien, bueno, derbizera be bai, baina, bueno, azken finien nintzako, ora, ba, neutzako eta taldintzako beste partido bat. Derbixe, ba, bueno, morbu asko auke, eta hemen ingurune bitalde potentene derbixe oso onara, eta jentintzako eta nire inguruntzako, ba, danontzat, ba, astoratute biltzen di, baina, bueno, gu bakiago beste partidu bat dela, eta jentintzako, ba, ilusionanti, baina, bueno, osagu beste, osa nintzako pertsonalaki beste partidu bat da, konzentra binazena, eta taldik irabazin behar dago etxin. Ba, hau taldi bakixu, betitxik, dano gazena, esautzen gazena, urte askotatik, azken finin ez da nire lehenu urti. Ez da nire lehenengo partidu bez, eta holako egoerape, bueno, gertazta, be bai. Orduan, ba, gauzak eldanik eta trankien hartu behar dit, bueno, taldin nik esautzen dope, bai, eurak esautzen dabe, eunero ikuste txugaz, eunero naurakin, eurak esautzen dabe, ez da, ba, ez da oso raro eurantzape. Eta eskertzen da, taldiko hori esatzen bara, ba, bueno, nik eskertzeko hori besti xe bez.